Kaixo, ongi etorria, arkatz hau bektore bat izango balitz, eta hau jatorria eta hau muturra, traslazioa hau izango litzake. Hemen dugu karratu edo lauki bat, eta mugituko litzak ere bere erpina erauntara. Nun amaitzeko? Bere muturrean. Hau izango litzake orduan translazioa. Translazioak hauek dira, hola joan, horrela, goruz, eta bar. Puntu baten translazioa horrela definituko genuke. P puntu bat baldin badugu, eta bere koordenatuak isa eta I, V vektoreko translazioa izango litzake horrela. P puntu eraldatua, bere lehenengo koordenatuari vektorearen lehenengo koordenatua batu, eta bigarren koordenatuari vektorearen bigarren koordenatua batu. Vektorearen koordenatuak hauek baldin badira noski. V bat eta V azpibi. Hiru motatako galderak egon daitezke. Lehenengoa izan daiteke erauntara. Puntu bat ematen digute, adibidez. A. Lau minus bat, eta esaten digute vektorea baldin bada V hiru bost, zein izango den A puntu eraldatua. Orduan egingo duguna izango da A puntua jarri, lau minus bat, V vektoreko translazioarekin izango genuke. Lau gehi hiru, lehenengo koordenatua delako, eta bigarrena minus bat gehi bost, bigarren eraldatua. Geldituko litzaiguke. Zazpi eta minus bat, gehi bost, lau. Grafiko bat izango bagenu, izango litzake erauntara. Lau minus bat izango litzake. Isa lau, minus bat, hemen, A. Eta bere eraldatua izango litzake zazpi, lau. Hiru, lau, bost, sei, zazpi, eta goruz, lau. Vektorea irudikatu nahi badugu, izango litzake. Hiru, bost. Adibidez, jatorretik sortzen badugu, bat bi hiru, eta altura bost. Hau izango litzake vektorea. Eta hau da, gure translazioa. Beste galdera mota bat izan daiteke. Gu dugu B puntu hau, eta translazio baten ondorioz, eraldatzen da beste puntu honetan. Zer translazio aplikatu zaio? Orduan, vektorea zein den galdetzen ari digute. Egingo duguna da, lehen bezala. Jartzen dugu puntua. Minus bi, lau. Pentsa ezagun, orain, vektoreak zeta izena duela. Eta, zertan eraldatzen da? Esan dugun bezala, bat, bi. Nola lortu dugu bat, bi? Lortu dugu erauntara. Minus biri batu diogu vektorearen lehenengo koordenatua, eta lauri batu diogu vektorearen bigarren koordenatua. Baina gu badakigu minus bi gehi V bat dela bat. Eta bestetik badakigu lau gehi V bi dela bi. Eman behar duelako. Beraz, hemendik ata ezakegu. V bat isolatu edo bakantze badugu, minus bi beste aldera batutzen, gelditzen zaigu hiru. Eta V bi geldituko litzaiguke minus bi. Zein da orduan vektorea? Izango litzake hiru minus bi.
Hirugarren ariketa mota hau izango litzateke. Guk badakigu zein den vektorea, irudi geometrikoa ematen digute, eta aplikatu behar dugu translazioa. Hori nola egiten da? Lehenengo, vektorearen paraleloak egin behar ditugu irudiaren erpin bakoitzetik. Orduan, jartzen dugu vektorearen gainean, badakizu hau hemen jartzen badugu, joan gaitezkela, erpin guztietara. Noruntz egingo dugu, eskubira edo ezkerrerara. Vektoreak esaten digulako, noruntzkoa eskubira dela, guk ere eskubira egingo dugu. Ikusten dezun bezala. Beste erpin batera iritsigea, berdina egingo dugu, eskubira. Eta azkena ere bai, hartu eta eskubira. Orain zer egin behar dugu? Vektorearen modulo edo luzera berdina hartu behar dugu. Hortarako jarriko dugu jatorritik muturrera. Eta distantzia hori mantenduko dugu eta erpin guztietan jarriko dugu. 1, 2 eta 3. Orain lotu ingo ditugu. 1, 2 eta 3. Ikusi duzun bezala, lortu dugu irudi geometriko honen translazioa. Vektore honek esan digun bezala. Eta hau ulertu duzulakoan, beste bat arte, agur.